beti kantaurira itxasoak arra. Ure peletan dabi arraintzarraren txana. Kantauritik karibera itxasoa paera. Ur freskoetan dabi arrantzaleren aukera. Norbeteri independentzizalea. Batzuk esango leukie anakoreta hutsa zara gure indalezio. Baina izatez, nahiko alaia eta jendearekin egotekoa zen, ezta. Batzuk esaten dute, emigrazioak nunbaitera eramandako nahi bate bala, Ameriketan edo. Eta arek bihurtzen dut zen diruak bankuak eta herriko esamezek esaten eben sekula sentimo bat berez para ikutu. Eza gustatzen edate, tabernakoa bezen, huelgarakoa bezen, eta edaterakoa be, edaririk gogokoena esnea izan. Esnea bez edozein. Esnea, bertako baserri batean, bere eskuz eratzitakoa. Aurpegia eta azalabe, eguzkiak eta haizeak orbaindutakoak zituen. Bizar urdinua, beti ondo egina, eta begiak be urdina. Jaskeraz berriz, oiko estilo arrantzalentzako. Eusa, ondara, rakape ipingiduna, badakizu ez? Sendotu beharra egoten zan, horre prakok, belaunetan, ipurdi inguruetan eta lan egiteko. Eta karakteristikoenak, txokoloak. Txokoloak, oinetan. Lehin unaz txokoloak bilatzen, ez du txokoloak topo. Eta txokoloak hain famatu haziren ze, denborarekin ondino geure gana beldu dira txokoloen kontua. Indalezioen txokoloak, esaten dira mundekan. Txokoloak horretia. Bueno, gaur egun gomazkoak ekarri behar izan dugu, garaiaretan, egurra eta larrua izango ziren. Oinetako dorpeak, beraz. Bizitza portuan emoten ban. Arkopeko lonja, mendu ikusten duzuen biblioteka dagoenekuan, hortxe egiten ize ballo, gure indalezio. Horrekan bere lonja, eta hori esaten eben ez, aterik sekula santan izeban zarratzen. Bere lonja patea beti egon zabalik. Naiz eta egunetarako joan kapora, lonja patea beti zabalik. Eta horrek esamez asko sortzen ebazen, jentean esanetan. Batzuk esaten eben lobe, egiten ebizeban, koltsoi gainean, lastozko koltsoi gainean. Ontzia bultzatzeko, bela latinoaren jintapota. Eta txokolatea izan bere indarrerako itxasora eroaten eban elikagaia, txokolate energetikoa. Eta txokolatea, txokoloetan gordeta. Txokolatea, txokoloak. Ezin izango du urperatu, eta buan bai, ekarrian izango dut eta lantzi, gertatu zen. Altoan, zakatzan bete, eta arrainak editu zenean, astiro lortu zuen ekartu. Algoan, karrilean zeukanean, arkoiarekin jo! Eta bertu, akabatu zuen arraina. Baina, arraina hain handia zen, ez zen batelean zartzen. Batela, bera baino portia joazan. Nola eraman portura? Zeran eroan portura. Hori zan gurenu anezoa. Karelean amarra behar izan zuen. Horreko toletea, erdikoan eta atzeko toletetan amarra zuen gure arraina. Eta prestatu zen. Ondo lotu deukizenean, jakin debizionez, albo batera aldea, etxerako bidean, gauzak gehiago okertu ziren.
hain okertu zen, handi lasterrera agertu zen lehenengo arriskua. Marrazo. Lehenengo marrazo urritu zitzaion. Eta lehenengo marrazoari eskutan eukan arpoiarekin buruan jo eban. Bai ezin izan zuen ekiditu zati bat ketzea edo aginka egitea. Marrazoa buruan joetan arpoi da guzti urpean galdu zen. Baina Ordola Darion utzi zuen. Eta Ordola Darion lekura marrazo gehiago datoz. Era guztietako borrokak egin zituen gure agureak arraina zentziko. Baina, ezin, altan. Portura heldu zenean, dagoeneko arrainan dik esan askori ditzen. Dagoeneko aisurrak, alde batetik bestera, eta haragi puskak ikusten ziren, erdi janda zitorren. Herritarrak ikusi zutenean, gizona, irudunetara, ja kaldutzat emonda zeukaten gure indalezio arrazkion gertatutako guztiak. Bertan egin eben, Nanu Bitzetik irandako jakiekin eben merienda. Eta, Nanu, bukatutakoan, hauxe izan zion guztu. Indalezio edo, bere maixoari. Urrengoan, elkarrekin joango gaitu. Kari beti kantaurira